times, and I walk out the hospital cursing cars, because all this turnover makes me so tired. Kafealeak da, eunda hogeita bat diskori buruz, eunda hogeita bat pertsonak idatzitako liburu bat. Hori bezain simplie da. Bueno, guke libre emon gendun testue enfoketako modue, karaktere kopuru bat jarri gendun, baina enfokie libre jarri gendun. Bere ese kafetagetaken ahotsa este konjetu bateri, ahotsa eskaintzi izan da gehizago, ez da? Grandma touched you in at night. This is good night, little. Diskoak baino, kantuak gustatzen zaizkit gehiago. Eta normalean, kantuaren lehenengo konpasetan dakit gustatuko zaidan ala ez. Kantu zuzenak, gordinak, freskoak, gutxirekin asko esaten dutenak. Baina, badaude beste mota bateko kantu eta diskoak. Lehenengoan gustatzen ez zaizkizunak eta hala ere, behin eta berriro hartzen dituzunak gustatu arte. Zeo zer daukatelako. Kategoria honetan sartu behar dut, Cowboy Yankeesen diskoa. Eta hau da gure historia. Musika posatuteko aukera bat da. Aukeri emoten dabe bai diskoa gase batera entzuteko. Eta gauza kuriosoak, pasetako edo esain kuriosoak, ez da, ba, testu bat asko gustati eta diskoa ez, edo disko bat asko gustati eta testu ez, eta guri paseuen jaku, ez da. Ez dakit, aparte liburuen musikatik gara, udo, disko batzuk jarri dugu eskusa moduen, baina gero jentik denetariko testuek idatzi dauz, ez da, orduen badeke oinarri hori, baina egileen arabera testu eleku batera edo bestera joan da. Nik ustot, niri behintzat asko gustatzen jat musikari buruz irakurtzien musikien entzutiaz gainera, musikien ganien berbaitzie, bai. Eta orduen, bueno, ba, aukera bat emoten dugu, ez da, euskera zer liburu nahiko gitzi dagoz argitaratute musikan ganien, eta bueno, ba, guk hau jartzen dugu mai ganien, eta ia jentik gustora hartzen badugu, ez da. Laguna naz, Leire eta Ibonena, kafea eta gaietak egiten ditu duten biena, eta proposatu zidaten egitea, ba, nire disko, gustoko disko baten, ba hori, ez dakit, reseña bat, edo... Eta bai, aukiratzea izan zen oso gatzaz, oso musikazalea naz, milaka disko dekotez, eta azkenean, hau aukeratu naben, ba, ez dakit, historia bat daukalako, eta purbet laburtzen deguelako, nire gustoa be bai. Dalako diskoa zuzenean egin sana, egun baten egin sana eta horregatik aukeratu naben. Narrasaba da musikan ganien idazten jartien, musikan ganien berez idazten dagoen jentie idazten ez dagoena baino, ezta? Edo bestelako gauza ganien idazten dagoen jentie. Guretzako oso importanti esan publikoko jentiek idaztie ba, kontzertuetan topetan dugun jentie dalako, badakigulako oso musika salie dizela, badakigulako musikan garen asko dakizela, baina ez teke aukera hori, ez da, espazizo publikoa, idazteko espazizoa pertsona batzuk tek edo dekogu, eta guretzako importanti esan bestelako pertsona horreri behemoti, ez da, tapuru eta purtutie barrera hori, ez dakit, apurtutik lortzen basu, ez da, baina bueno, ez dakit, musika kasetari izin aldana, edo musika kritikari izin aldanan, eta kontzertutara doien musikasale baten arteko alde hori irreala dala benetan, ze bestie ben musikasalie da, eta kontzertu batzen seguramente elkarrea segongo di, eta kontzertu hostien elkarrea zingo da, berba, ez da, orduan, bueno, ba, ahotxo di emote guretzako importanti, esan. Ibon, diskon bat, ze disko deskurri dugu honean, niri esker? Rafa Berriorena. Hasi ginen entzuten aukeratu zutenean, eta
edo Fly Seeds, bergarako talde bat. Eba, esate baterako, Geleton taldiek Gresiar bateri buruz idatzi deu, lehena Platonos deiken dana, diskorri deskubri du neban, eta, bestal, eta beste modu baten uste dut oso gatza izango zan deskubri dutie. Gero askotan Euskal Herriko talde batzuk beti egon dio esanak horta, beti esadotzen zenak oso ondo dauzela, esate baterako Ruido de Rabia. Entzun da eukin eban zozor, baina hauetak gero igual sakona basi nintzen entzuten. Tan beba, igual talde batzuk entzun da zuzenak eta importanteak izan dizena zuretzat, entzun da eukio zuzenak eta irakurrita gero beste modu baten entzun izan da zuzenak edo barriro entzun izan da zuzenak rekuperetik ez da esatetako nizasoi baten John Fahiren oso sali izan nintzen eta hemen dau eta hemen ikusi nolani ba barrira izan nintzen entzuten, ez da? Paul Robeson nahan ezagutzen kantari baltz bat eta hemen beran historiz ebe agertzen da eta oso interesanti da esate baterako ez da politikoki bai. Gentik denetariko hain jau, ez da? Batzuk oroitzapen pertsonalan garen lehen da berba, beste batzuk, ba igual kritika, ba egunkarizetako kritika bat egin dabe, beste batzuk testu politiko bat egin dabe, beste batzuk testu inguru sozialien kokatu da dedizkoa, kritika sozialikoa bat egin dabe, testu filosofikoak bebadauz, ipuinek bebadauz, poemaren bat, probete, bueno, eta argazkiren bat bebai edo irudizek bebai, ez da? Orduan bakoitzak ikusien jau zelan, niretzako hori interesanti da, ezta? Ikusien jau zelan abordeu edo zelan jorratu hori ba, diskoan kontu eta pioa gauza urtean die. Horrek egiten dugu liburu oso batetik oso dispersoa, bi modutara ikusi aldozu, ezta? Ikusi aldozu oso disperso moduen edo oso diverso moduen, ezta? Eta batek deko zentzu negatiboa, ba, besteko zentzu positiboa, ba. Nik osa bat dekot argi, jente guztizek izakos testu guztizek guzteko eta niri beziatez testu guztizek guztetan. Osa, baina hori evidenti da, ez da denetariko dauelako, baina aldi berien diversiade horrek usto eta beraztu egiten dauela. Denpor asko erundeu gure gendune, baino askoz begeiz hau liburu argitaratutiek ez da. Hori deko, bueno, autogestiñoak hori deko, gauzak lusatu egiten die, guretzako oso importanti esan detaiek zaintzen joatie, eta bueno, azkenien heldu gara honetara ez da, ba, guk argitaratu dugu liburue, gu gauze banatuten, dendaz denda gabiz joaten, disko dendatara, liburu dendatara, gaztetxietara, denda txikizetan eta gune autogestionagoetan zinezten dugulako. Eta, bueno, hori da aukeratu dugun bidie, bide apuretneko zoagoa da, baina horretan zinezten dugu, ez da, eta gustora gauz egiten gabizena, segiz esan. Karo, liburue banatzen hasi gara, baina jentik ez dago irakurri. Bueno, zuzenketak egiten eta lagundu dozkuenak, bai, eta iritzi positiboa jaso dugu, ez da. Baina geiz dago izan da, orain gozkentik ikusi dagoena da, kanpotik, eta iritzizek geiz dago izan die, maketazinoan ganien, eta kaso horretan iritzizek oso positiboak izan die, ez dago be oso gustora gauz, ez lan geratu dan liburue objektu moduen, bueno, maketa sinoagaz, paper motie, letra motie, azal motie, bueno, niri nahiko freki zen azalako gauzana eta gustau egiten jate zen liburuek objektu moduen eta oso posik gauz uste dute gaur egungo sasoien importanti dela olako gauzak zaintzie interneten liburu interneten behirakurri alizengo da, eta guretzako oso importanti da interneten behirakurri alizeti, eta internetetik jaitzi eta norberan zera gailu elektronikoan irakurri alizeti,
baina importante izan baite objektu moduen eta nonok ondinoko liburuek erosti gustatzen jako zen jente asko dala objektu moduen be eukitzeko aukera hori eukitzi, ez da niri liburuek guztiago egiten jatez ondinoko, ibo niri bai guzti dut. Ziot, bizon izan diren berba, niri liburuek asko guztetan jatez eta bueno, hori aprozain duen jogu. Waved your crooked wand along an icy pond. Liburuen ganeko informazio gehiza gure daunak gure webgunera joan alda dala irubebikoitza.cafetagaietak.net eta liburu salgai egongo da hainbeste lekutan oraingoz salgai dau Bilbon hemen antin Flamingo Recordsen eta Power Recordsen Zarautzen Garoan, Gerniken Amilotzen, Donostin, Kaxildan, Ontzan eta Beltzarrekorzen, Azkoitiko Matadeizen, Eibarko Karrikan, Iruñeko Hormiga Atomikan, eta uste dut ez dutela bat abez izten. Zeratuko gara liburu den da gehiagotan jarten, liburu den da eta disko den da gehiagotan jarten, guretzako importanti da horrelako gune txikizek sustatutia eta horretik gura dugu, bueno, aparte aukeri eda guri idatzi eskero gure korreoa da info@cafetagaietak.net eta idatzi eskero batan bateri txarto bat hortzo hor berosi lehi guretzako dana dela guretzako importantia bada horrelako guneetan erosti ez, bueno, importanti iruditzeako liburu den da eta diskoetan da txikizek sustatutia, ez da? There's only